baita gaurko gazte denen elkargune. Dantza, gertukoen emaitza, herrien ereduan, izan behar dugu zaintza. Gente, garen ataz kontziente, batera ondo pasatzea, iraultza izan daiteke. Pausatu, ez da soilik gozatu, zuk ziur baduzula, gaur parrandan zer ospatu. Garbia, azken kanten argia, errutina ez alda, daukagun aizialdia. Gente, garen ataz kontziente, batera ondo pasatzea, iraultza izan daiteke. Gente, garen ataz kontziente, batera ondo pasatzea, iraultza izan daiteke. Gente. Txentaduz, paiazoak gara. Kaixo lagunak eta ongi etorri Pots eta Lotxen saiora. Zelan hasi duzue ikasturte berria? Guk gogo biziz hasi dugu. Kaixo Nerea! Kaixo, Xabizaund, aspaldiko, ze moduz? Ederki, manuen zu ikusteko gogoa. Baita nik ere, Xabizaund, aizu bizi zatoz, Bai, udako oporretan hartutako atsedenaldiaren ostean adrenalina pixka baten beharra nuen. Ikusten dut, bai? Eta badakizu zer? Adrenalina horren bila beste artista baten gana jo dut. Denboraldi honetan ere Euskal Herritik zehar artisten bila ibiliko zara? Noski, Nerea, eta gaurko gainera flipatu egin duzu. Ikusi nahi? Noski. Ba, eman play! Kaixo Xabizaleok, zer modu zaudete? Ara, esaera batek dio ezina ekinez egina lortzen dela. Eta esango nuke gure gaurko talentua horren adibide garbia dela. Ezagutu nahi duzu denboraldi honetako lehenengo kaleko artista? Bagoazen! Iepa! Unai, izugarri izan da, baina zelako ondo motatzen zaren bizikleta gainean saltoka? Zer moduz? Ondo, Ondo? Zer urterekin hasi zinen ba? 9 urterekin. 2 urte beraz, ja! Oso ondo eta zergatik hasi zinen, nork irakatsi zizun? Nire aita motor bat zeukan, eta nik ikusi nuenean motor bat erosi zuen nire txako. Epa! Eta pues, hasi nintzen motorrarekin, eta gero YouTubeen, pues, Kaiden BMX hasi nintzen ikusten, eta olentxero hori BMX bat eskatu nion. Hori da bizikleta bat, ezta? Eta horrela hasi zinen. Oso ondo! Eta duela 2 urtetatik orain arte horren abila izateko, zenbatero entrenatzen duzu? Astean 3 aldiz minimo. 3 aldiz, Eta bakarrik edo norbaitekin etortzen zara? Handima hemengo pertson bat da Murriokoa, eta laguntzen dit. Begira, berak irakasten dizu, beraz bera ere abila da. Bai. Eta erori zara inoiz? Bai, Bai? Eta? tibia apurtu nuen. Tibia! Eta 6 hilabete bizikleta hartu gabe, eta gero gainera pandemia. Bueno, gainera pandemia. Beraz, esan genezake oso arriskutsua dela disiplina hau, ezta? Bai. Bai, pixkat. Begira, Unai, ni oso abenturazalea naiz eta aurtengo denboraldiko artisten talentua frogatzen saiatuko naiz. Irakatsiko didazu? Bai? Bai, baina hasi aurretik, esango didazu mesedez trikimailuren bat edo adibidez, bizikletarekin saltoz nola egiten da? Lehenengo gurpila altxatu behar da, eta iran dagoenean atzekoa altxatu behar da. Beraz, lehenengo horreko eta gero atzekoa? Bueno, saiatuko naiz. Itxaron,
zer modu zauritu nahi, Unai? Gutxi gora bera, ondo. Gutxi gora bera. Bueno, pixko bat entrenatu beharko dut oraindik, ezta? Bai. Bai. Unai, ni lehenengo gonbidatua zarenez, Instagramera bideo bat igo behar dugu. Bai? Bai. Xabi zaleok hementxe Unai bizikleta saltoetan izugarri trebea. Eskerrik asko Unai. Eta lagunok, hurrengo arte! Kaixo lagunak! Zertan ari zarete? Ba hemen eskulanak egiten nerea. Ara, ze plan ederra. Super gustura gaude. Lotx, zure eskulana zera da? Ba, eskulan garaikidea, ez? Nerea, hau zerrikeria bada. Nik ez dut hau egin nahi, aspergarria da. Ba, egin beste zerbait. Guazen kartetara jolastera. Hori ere aspergarria da. Partxizean? Partxizean jolasteko 4 pertsona behar dira, eta 3 gaude. Ba, guazen xakera jolastera? Xakera oso zaila da, ez, nik ez daki jolasten. Gorde-gordeka? Baloiarekin? Twisterrera? Badakit, nor den norrera jolastuko dugu, hori zure gogokoa da. Ba, nerea, baina zerbait mugituagoa behar du, ez dakide salto, atxintxika zerbait. Uste dut badakidala zer den behar duzuna, Lotx. Zatozen irekin ate magikora. Ate magikotik bidaiatu behar dugu orain, benetan. Bai, egia zuekazu zatozte ona. Hori da, Lotx, animatu pizka bat, guazen! Tira, bikote, txintxo ibili eta ondo pasa. Lotx, guazen! Ados, baina ni lehenengo. Ba. Abentura parke batean gaude! Lotx, nereak mimatuta zauzka, ez zara kexatuko, Ba, arrazoia zuen, hau da gaur nik behar dudan apotx. Guazen, ahalik eta denbora gehien aprobetsatu behar dugu. Abentura parkeak naturguneetan edo leku itxietan egon daitezke. Eta erronka ederrak proposatzen dituzte. Leku batetik bestera joatea, salto egitea, oreka mantentzea. Bai, batzuetan zubia igaro behar duzu, beste batzuetan tirolinan irristatu, eskalatu, elastikoetan salto egin, ez daran makala leku hauetakoa. Lotx, ni lehenengo! Ez, ni lehenengo. Lotx, dintzu bota zara orain ni naiz? Potx. Bueno, asmatzen baduzu pelota ze eskutan daukadan, lehenengo igotzen utziko izu. Ja, ze eskutan dago. Eskuina honetan. Beste eskuinean, ni lehenengo! Baina ezinbesteko gauza bat egon behar da. Segurtasuna. Horretarako kaskoak eta barra jantzi behar dira, hau behar bezala egiteko. Bestela... Eta hasi aurretik ondo berotu behar da. Bestela, norbera 11 zatitan puskatzeko aukera handiagoa da. Lotx, ni dagoeneko nekatu naize. Joango gara etxera. Etxera, oraindik ez, gauza pila bat ditugu egiteko. Guazen! Ai, Lotx, ate magikoa, joan egin behar dugu. Ni ez noa, guazen jolastera. Lotx, ez hasi! Lotx, bueltatu egin behar dugula. Potx, baina nik ez dut bueltatu nahi oraindik, edituko gara puskatxo bat. Lotx, orain itzultzen bagara, zure eskulana nik egingo dugu. Ados, guazen. Segi, Lotx! Bai, 2, 3. Nerea, bize, gaur nik bideoklipa jarriko dugu. Azkenean hemen. Nerea, eskerrik asko gaurko bidaiaren gatik. Ze ondo pasadugun. Bai, ikaragarria izan da. Bai, noiz egingo dugu hurrengo bidaia magikoa. Orain izan daiteke, mese. Zenbat eskara gaur izaskunaren matraka ematen ari zait bere bideoklipa jartzeko. Noski, beti jartzen ditugu Potx eta Lotxen bideoklipak. Eta nik ere badun nirea izu. Eta horitik ez dugu ikusi. Eta, begira, proposamen badaukat. Izaskunen bideoklipa ikusi dezakegu, eta gero beste bidaia magiko bat egingo dugu. Disneylandera, edo urparkera, edo... Bueno, pauso. Lehenengo izaskunen bideoklipa jarriko dugu eta gerokoak, Gaurkoz nahiko adrenalina txuta izan duzuela. Izan dugu.
Entzun duzue lagunak, lotx lasaitzen den bitartean Izaskunen bideokliparekin utziko zaituztegu. Urrengo saiora arte eta horatu, izan biurri, Eta eutxi goiari! Ilgorak bezelako irrifarra duzu, konpentilun zerbaitek jartzen altzaituzu. Begitatik etzaizu, irteten errekap, zenbat urzurrun bilo, dauzkazu gordeta. Enborra bezain sendo, da nire gorputza, ala ere batzuetan, sentitzen aiz utxa. Izaskun, izaskun, osaren isla da, erakusten duzuna, bakarrik altzara. Trumoia modukoa, da zure ahotsa, non gordetzen dituzu, mina eta lotxa. Oso azkarra zara, aize fina nola, sekula ez alduzu, askatzen kontrola. Beroa naiz ni, eguzkia gizan, baina inork ezin du, perfektua izan. Izaskun, izaskun, pozaren isla da, erakusten duzuna, bakarrik altzara. Izaskun, izaskun, aska zaitez lasai, pozik maite zaitugu, da triste ere bai. Ai, ai, ai. Izaskun, izaskun, pozaren isla da, erakusten duzuna, bakarrik altzara. Ai, ai, ai. Izaskun, izaskun, aska zaitez lasai, pozik maite zaitugu, da triste ere bai. Izaskun, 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 izaz, izaskun, izaz, izaskun, izaskun, izaskun. Bai.